Bueno, eta nahi, jolasaren txanda heldu da. Kimetz gaur ez daukagu gurekin ze, pelikula grabatzen dago. Ez que Kimetzito da on fire, Bueno, baina mezu bat utzi digu. Ikusiko dugu. Kaixo nire kalasker maiteak eta kaixo nire bihotzeko aitzi maitia. Zer modu zaudete? Bueno, aizue, gaurkoan ere ezingo dut zuekin izan, baina ez egon triste ze izugarrizko plana antolatu dut zuentzat. Goraneren urtebetetze festa antolatu dut. Beraz, ondo pasa eta musu erraldoi bat guztiontzat. Ze polita! Zoriona Gorane! Eskerrik asko! Nere kamara zein da? Hori. Kimetz, maite zaitut infinito. Betirako, bale? Ba, guazen ospatzera. Guazen ospatzera, Gorane, venga. Jolasak bi fase edukiko ditu, lehena punteriarena, puntuazio altuena lortzen duena, bigarren fasera joango da, bat, go! A ver. Barruan aitzibe. Asuntoa, Gorane, ez da zuri ematea. Asuntoa sartzea. Bai, asuntoa hori da, baina nik bialdutako lekua ez da juten. A ver. Gorane, urbilko gara, ya pizka bat, horrela. A ver. Esta erresa. Acelerazioa. Baina ze esatezu? Ostra, baina bat sartu da. Gorane bost. Lehena igarri da sorta izan dela. Baina ondia, baina. Sartu dut. Ze pena! Baina, bat sartu dut. Ia. Venga, Laura. Hola! Baina ze? Zera, eta garen horrela. Bueno. Ikustu gure superroparia izan dela, hau, hanek irabazi du. Bai, baina bueno, Goraneren urte betetxeagatik. Benetan, ez dut inoiz pinata bat apurtu. Ai, ke guai. Itzi behar. Karo, hemen azten da zailtasuna. Hau, eta buelta pare bat. Ui, Nahikoa. Venga, bat, Gorane. Bat. Bita hiru! Ui, fuertago. Bai, fuerte.